Aupa Joseba, eguerdion, egoitz naiz eta ongi etorriak Itxaspe kanpinera. Aurkeztuko dizuet plan ezin hobeago bat. Itxaspe kanpinean gaude eta izango dira urten ja 36 urte irekita gaudela. Hasi zian gurasoak 1988 urtean. Eibartarrak zian, juten zian Azebururo Mutrikuko kanpin batea, karabanakin. Eta hori zela eta nahi zuten gurekin denbora gehiago pasa eta mendian bizi eta azkenean topatu zuten paraje hau. Eta egia esan kanpina oso simple bat izan zen azera baten, baina purka-purka bungalowak, igerilekua, dana betzen jungea eta hori 30 urte eta gero hemen gaude. Itziarren gaude kokatuta, oso leku polita, lasaia, inguruko jendiakin eta baserrekin eta harreman hona dugu. Ikusi dezakegu mendatako amildegia eta horren bestaldean dakau endata, mendata eta sakonetako kalak eta dakau geoparkeaz aparte biotopo bat baita ere. Eta biztak. Esango nuke Euskal Kostaldeko berenak ez baldin badia, hortze ibiliko beharko diala. Kanpinean dazkau karabana, denda eta autokarabanentzako partzelak eta hortaz aparte baitugu birentzako, bostentzako edo bungalowak eta apartamentu baita ere. Kanpinean dakau baita ere glamping konzeptu barruan sartzen dian beste ostatu alokamentu batzuk. Bi esango nituzke dazkagula, alde batetik handia bel denda batzuk eta bertan daude ohe bikoitza ditun bi denda eta oso erosuak dira. Eta betaz aparte dakau orain grabatzen gauden bungalow hontan, glamping kategorian sartu lekez ez da bungalow normal bat, terraz handia, aurreko frente guztia kristalduna eta oso erosua da baita ere. Eta gero hemen igerilekua, infinity pool, desbordante, tobogana, txorruak, kaskada, kriston solarionakin eta oso arrakastatua da gure piztina. Eta gero hemen inguruan badaude trekin ugari eta paseo ugari egiteko aukera, gero Deba, Zumaia, Mutriku, Getaria, Ekainberriko museoa, Azpeitiko trenan museoa baita ere. Hemen Deban indute orain bi urte JAF, historia horreko baiaran bidei didaktiko bat historian zehar, eta orduan aukera ugari daude hemen inguruan. Egia da, bezero mota ugaria genukagula, baina gaur egun gehiago fokalizo gea bikotetan eta umeak dituzten familietan. Euskadikoak, ingurukoak, nafarrak, errioxarrak, frantsesak baita ere iparraldekuak, eta estatu mailan katalanak eta madrildarrak gehien bat. Eta gero, holandesak, alemanak eta ugari ditugu. Kanpineko instalakuntza ikusita gero, nire bazute guazen momentu baten taberna ikustea, han Hugo eta Leire ongo dira eta berzere eskaintzen duten jateko. Ni Hugo naiz eta oraintxe bertan behin kanpina ikusita gero, azalduko zuet gure lantokia. Izango zen itxastalaia jatetxea. Orduan Leirek eta nik eramaten deu, arduradun bezala. Espazio aldetik zugarrizko terraza dakau, kriston ikuspegiekin, gero dakau portxe txiki bat, eta gero, noski, barruan baita badakau komedore nahiko handila. Eta orain, aurkeztuko dizuet gaurko proposamena, Bilindo ogitartekoa. Ogitarteko hau prestatzeko hasiko gara oilasko bularkia plantxan jarriz. Gure sukaldaritza mota izango zen zozer azkarra, erresa jatekoa, eta noski saiatzen gea kalitatezko produktuekin lan egitea. Eskaintza gastronomikoari dagokionez, nahi duguna da jendia etortzea zoze pikatzea, errazio batzuk, entxaladak baita badazkau, ogitartekoak, hamburguesak, itxasoko plater batzuk baitare, eta, oain jarri deun gauza berria da pizzak. Leire eta ni Intxaurondon bizi ginen, Retxe Bellan geneukan taberna txikitxo bat. Gure lagun bat hartu zuen Lourdes, eta taberna Bilindo izena zen. Orduan, bokaio hau asko ateratzen zen. Eta guri izugarri gustatu zitzaigun. Orduan, galdetu genion, bere omenez guk genuen hemen jarri ogitarteko hori, Bilindoren izenarekin, eta noski, baimena eman zuen. Behin dana eginda, hasiko gara montatzen gure ogitartekoa. Horretarako, hasiko ginean tipula karamelizotuarekin, ogiaren bitapetan jarriz. Eta jakin dezazuen, gure tabernara etortzeko, ez zabete kanpineko bezeroak izan behar. Edozein pertsona galdu etorri honea, gure biztak dastatzera, eta noski gure janare bai. Joseba, hemen txedaukazu gure gaurko proposamena,
Eta, bueno, dastatu nahi bale mazu, hemen itxoitu izugu, itxastalaia jatetxian. Agur, eta ondo izan. Gero arte!